Apa! Gu handerreta inoa gara, eta gaur futbol erronka egingo dugu. Prepatu. Aber neko dakien geixen. Futbol erronka. Tunela egitea? Ba, pertsona bat baldin badago hola jarrita. Eta pelota hanka artetik pasatzen da. Kaino bat. Bai. Kainete. Bai, kaino bat itea. Bai. Tunela, kainete. Kainete, ni kainete kaino. Moduan, baina bueno. Atzerako hartazia zer da? Atzerako hartazia? Baina zer da bat. Txilena. Txilena bat itea. Txilena. Bai. Txilena. Txilena, bale. Txilena. Hori ez? Regateatu ez. Gari. Regate bat egin. Hori, klaro. Zizak. Regateatzea. Regateatzea, bai. Hemen dago pertsona bat, pues, baloia olaitea. Uste, ez? Bai, bai. Porterua gainetik lan sartzea gola ez. Hola. Sartu zuzuk hanka iaze. Bari. Bai, bada. Baselina, goitikan botatzea, hola. Bai. Esku baloia egin nuen. Ez. Hori da, atezainaren geldiketa bat. Paradina. Paradina. Parada da. Paradina. Hori, Brasileko. Penalti baten aurretik, boxeiz penalti xepotetan eta txak! Para gutxesa eta horren porterok iten dago. Eta despisten. Claro. Ese es hori ordu de estrategia go. Y nada, arbitroek. Tarde, se dio penalti, se bote tan, de repente, para bichesa, quiero bota. Hori da, perdiña. Ah, bai. Ah, bai. Ah, eman pauso bat, rollo, jutea, ta gelditzea, ta gero botatzea, ze atezainak, pues, gelditzea da, xokeatuta pixka. Ze botatzen da alde batera, ta orduan, penaltia botatzen duna, pues, aldu, beste, tokira bota. Paradiña. Ba. Hori da, adibidez, penalti bat botatzen hasi zenean, hartu esa karreria itxen baloira heltzeko, gelditze esa, bizi gaz. Paradiña, ba ez nekien. Brasile iruz. A ber, izan daiteke jokoz kanpo egotea? Izkutatzea agian, norbaiten atzean baloia jasotzeko eta batean agertu kaixo, eta baloia hartu. Porterian. Bueno, ba, ondartzara zua zenean, eta da, guarda zola zabaltzen duzunean, grizpetan egon. Itzunko bada, fuera de juego? Ikusten ez zaituztenean... Bankilloan egotean. Ah? Bankilloan egotean. Bai, txondo! Bankillo! Bankillo derecha. Ni izan nintzen beti, multikirolean, bankillo derecha. Ba, baita, Porto Olimpikoa. Itxaso egiten zuna, txupar balon. Etxera eraman partidu hon baten ondoren. Zentro bat jarri. Ba, igual baloia ondo jartzea, txukuntzea eta gero zaz! Bota aidea. Efektuarekin ematea. Altxa. Baloia altxa. Ah, botatzea parabola baten modukoa aitea. Baloia loratu. Loratu. Hori izan daiteke itxasorena asko txupatu baloia. Area batuan asko egon. Ez, joko bat da? Rondoak. Errondoak? Errondoak, biribil. Pasa genuen, digarren demoraldi guztia errondoak egiten. Ah, errondo aitea, ez? Ez da entrenatu zuen. Bueno. Ni berri eliz. Hoin dikane zego zer grabatu futbolan, osake. Ah, errondo, eto la vida. Pasatzea eta bat erdien dagoena. Rondito. Rondito. Zer da rondito? Hombre, egitzen dira jokalarixak. Imagina, zei jokalari boro bil baten, eta jokalari bat erdixan. Ah, bale. Behi buztana. Erdiko marra. Nik ez tatutu. Nik ez tatutu. Hori da Ronaldinho itxaso gana. Bueno, imagina, baloia daukazu hemen. Bankiak entzun dozu zup, zup. Eta behi joaz. Ah. Hoi, atezain, gintzeona. Hoi, atezain batek, etorri zitzaion baloi bat oso goetik, buelta eman zuen, hankekin geldituzun. Zerro jo. Ai. Eskorpioi bat. Renegita. Atezain bat izan zana. Bitxe zegoen el eskorpion. Porteruak.
aurreak abota eta baloia eskorpioan esatxe balitzu zela. Hombre! Hombre! Ito solan! Pam! Horria. Horria eskorpioia. Gazteok. Irabazi egin dugu! Noiko zaila, baina bueno. Itzo oso arraro batzu bai. Boa, primeran, ni primeran. Baietz. Amarretik? Bueno, egun. Ez que nik ez du futbolean jolazten orduan. No, niko enbez, lehen bai. Bueno, ondo. Ez ondo. Bueno, a ber. Nik irabazet, klaro. Bai, kakazarra. Baina, ondo. Ez nik uste nuen errexagoetan, zaldan.